Oso importantea da, euskal kultura munduan erakustea. Etxean ere jakitea, zertan ari garan kanpoan. Eta hori, ETB-ren bitartez edo irratia edo telebistaren bitartez egiten dugu. Eta gure lana zabaltzen laguntzen dute. Egiten ditugun ekintzak edo artistak munduan barren badabiltzanean eta ETB-ek grabatzen duenean, euskaldun hori erakusten die zertan gabiltzan. Baina era berean, munduan dauden euskaldunentzat ere Euskal Herriarekin lotuta egoteko tresna bat. ETB bezalako tresna bat edukitzea ere baloreaz jabetu behar genuke. Eta neurri handi batean balorea emango bagenio, gehiago bultzatuko genukela ikusle bezala. Askoz ere gehiago zainiko genuke.